Kaixo, nik eira naiz. Eta nik naiz. Arrautzaren esperimentua egingo dugu. Materialak hauek dira. Estalkindun kristalezko potoa. Ospina eta arrautza. Ospina eta arrautza. Lehenengoz bete behar dugu kristalezko potoa ospinaz. Kasi gorana. Kontuz handiz. Gero sartu behar dugu arrautza. Azkenik utzi diogun eta egin eta gero lehortu arrautza kontuz handiz eta hasi bote egiten. Eskerrik asko entzuteagatik. Agur.